espacio de Anduago. Orduan, garai hontan zaudenak zian garoak, nagusi, haundiak, baino garoak. Orduan, landare loredunak ze abantaila izan dute leku lehorrak kolonizatzeko. Oida, loredunak ekarri duten inventua, nolait esateko. Orduan, gogoratu, bueno, pixka gogoratzeko, artaburu bat, da? Artaburu bat eta artabixarrak, ez? Bueno, artabixarroiei azala kendut, ostua kendut abiatzen behar bakoitza juten da artale bakoitzarena, hemengo, hori denak bakoitza dikoa, hori dira loren pistiloak, entzun dutzen dutean eskolan edo. Bueno. Orduan, garoak ugaltzeko lurpean espora bat eroitzen denean sortzen da hemen gorpuz bat taloa izenekoa eta hor espermatozoideak ala dituko jot ulertzeko ur tanta bat dagonean ur tantan bidez igeri juten da oguluraino vale? Eta ernaldu ondoren goraka sortzen da garoa. Vale? Orduan, garoa sortzeko ernalkuntza egiten da ur tanta batetik igari junda espermatozoidea. Beraz, garoak nahitan ez lotuta daude ezetasunea. Orduan, loredunak ze invento ekarri zuten edo ze lortu zuten. Artaburu bat imaginatzen badeu, nahiz eta oraindik ez desarrolatu izan, polen alea kokatzen da artabixarraren puntan. Vale? Eta artabixarraren barrutik, oain jarriko artabixarra potolo-potoloa, eh? Hemen, horretagun, obulua. Da, hola. Polena kokatzen da hemen goien, artabixarraren puntan, polenak ernetzen da, ematen du tubo bat, artabixarraren barrutik, obulua da on tokira nio. Eta tubo horren barrutik, juten da, nukleo bat igari, bai, zaino, obozelura nio, obulora nio, eta han ernaltzen du. Beraz, ez du kanpoko urik beharrik ernaltzeko. Horrela jokatu.